jaikuak. Bueno, mentxe, panelean. Erantxo beren antzeko izan zen sistema. Hemen, lehenago desarrollatu zen erantxoen baino, noski, baina ikusten duzuenez, mekanikoa elektrikoa ez, hau eskuz ematen zioten buelta lokomotorari. Bueno, gaur Antxe Furiosa. Gaur zirkuito berria, berria ez da, hementxe nabile bia berdean, horretxe duzu zera, palopostia. Eta, bigarren zirkuitoaren, montanbaikarentzako, mendiko biziketarentzako zen zirkuitoaren, ampliazioa egingo dugu honekin ere, lehenengo bi zirkuito haietan, nahiko txikitxoak eta izan ziren, eta bigarren honek merezi zuen, ez bakarri Pobaleti pasatzea, baizik eta Baldibiango errotatik eta Laoiako errotatik pasatzea baita. Eta beraz, arantzagoaz, garrengo dituguna, hemen Barbadun ibaiak dituen 3 ola horiek uztartu, bizikletarekin, eta horretxegatik ere, kilometro gutxi banaka batzuk gehituko dizkiogu bigarren zirkuitoari, eta norantzakoa ere alderantziz egin dugu. Biaberdetik sartu gara lehenbizi, hau da Gallartako bidegorritik, eta orain Barbadun ibai hartuko dugu, eta azkenerako utziko dugu Montaño. Beraz, Kristoren aldatza dugu zirkuito berria, eta hemen justo ez gara geltokiraino helduko, hortik jarritzen du bia berdeak, baizik eta zuzenean zerara jetxiko gea, El Ventorrora, eta hor ja arkituko dugu Baldibiango errota, gaur egunean agroturismoa dana, eta hor bidezidor batetik sartuko gara, eta ibaiaren albotik joango gara, errekaren albotik joango gara. Eta hori izango da gaurko gehikuntza hori, edo ampliazio hori. Beraz, gozen berantza, beste pista honetatik berantza, hormigoi raiatuko pista horietariko bat, eta soportarantza doan, muskizitik soportarantza doan errepidera aterako gara. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorika iztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. bertan Barbadun erreka eta hemen Baldibian, errota eta ola, enuke jakingo bietatik zein den hau ola izango da, geroan badauka beste kontutxo bat, beste etxe bat, ua dana ikatzatak gordetzen zen tokia, almazena edo, baina, hemen ikusten duzuen, ola, zea. Hau, goitik eduki behar du beste presa bat, baserrian beste aldian, handik ura jeisteko, eta gero nitik ateratzeko berriro ere errekara. Eta horrek esan nahi du, handik atzetik ura da, ikatzatak gordetzen zen beste zera. Eta horrek esan dugu, beste zera bat egon batzela hortik goitik, beste kauze bat, ura gorantza eramateko, eta gero handik ona bera isurtzeko, eta gerotik berriro ere, zerera, errekara. Erreka hango norantzan doa, beraz, handik etorri behar zen. Arantza doa norantza, eta hortik izango du. Goian badago, guazen grabatzera, honetxe erakutsiko dizuet. Oi, depa. Hementxe, baserri jortzetziok.
bi etxeak, erdikoa nire atzeko hau da, Luzengaden hau da hola izandakua, besteak gian, orain etxetzat dute, baina beste igual errota izango zen. Eta ona, Ur handiz etorren, hemendik enkortatzen zen, eta gero, karo, hementxe pasarria berak. Horti sartu eta engranajeak, barruan dauden engranajea mugituko zituen. Bastante ondo dago guztiak kontserbatuta. Gutxi gora bera estruktura guztik eta mantentzen ditu. Era hobeago edo txarxeago batean. Eta, bueno, gaur egunean ere, hor bungalo antzeko badute baita ere, gaur egunean agroturismoa da, beraz, bueno, parajea eta ezagutzeko, leku, ona. Venga, oain justo antxe dago Furiosa, bisiketi hartu, eta errekastoaren ingurumarian, joango gara, lehenengo Laoiara eta gero Pobalerantza. Hala, guazen. Hementxe Laoiako arrastoak. Hementxe hor brunisko ate bat, korrontea eta sartzen usteko. Hementxe olaren goikaldean gaude. Hemen presa izango zuten, oraintxe ikusiko duzue. Eta gero pixka bat aurreratxeago, zera legoke, ola bera. Hemen txera ditue, hemen burnisko ate horretatik sartzen zen ura, eta hau ja zuzenean, hau kanaltxoa da olarantza joateko. Hor badauka beste atetxo txiki bat, igual korrontearen indarra edo gutxitu edo handitzeko, emariaren arabera. Eta bueno, gero ja presa modernoago bat, eta hemen zelako putzua, Hau bai, bantxua tartzeko, eleantia! Beraz, bueno, hau agian enuke erakutsi behar, baina ez arete asko ere, kanala ikusten duzuenok. Así que zuentzako premio, Premio, ne babukerik eta entzuten pasatzearen denbora. Bueno, hemen txugu udararako eta bokadiak horri, amorantia, beste batzuk umeak eta, bueno, umirik eta ez, igual ez, sokorristarik eta ez da honez. Opala! Bueno, hementxe hola, eta hortxe, hane Kolitza ibaian dauden arrastoen, antzeko zulotxoa hemen ere, eta, bueno, hau izango zen, olaren estruktura nagusia. Hemen egongo litzatezke, auspoak eta... Eta, bueno, tamainaz eta, gero hemen beste etxe bat dago, hau alde batetik olaren estruktura, hemen txestak ondo ikusten duten, baina, bueno, Sasiek eta janda dute, eta begira, zerako etxetzarrak zidan,
Tamainaz eta pobalekua baina handiagoa zen Lagoia, hemen argi ikusten da. Hau bekoa, hause izango zen. Hori ikusten den, hori izango zen ola bera, eta gero beste hau ikatza edo gordetzeko beste eraikin auxiliar bat, baino bueno, industria aurreko industria hau, industria jaultza aurreko industria, ze hauek ere industriatzian, monumentalak zian baita, eta Laoiako ola hau, ziurrenik, hemen inguruan zeudenen, haundiena, naiz da, bueno, bizirik iraunduen bakarra, gugana bizirik iraunduen bakarra, pobalekua den. Begira zelako arkua daukane horre, Begira zelako arkua, pikutara. Izugarria benetan, Horre daukane, irteera. Urarentzako irteera. Ez dakit ondo ikusten dan. Eta gero ikoa zan, ez dakit nintzeatik, begira zelako biztak, Hau badirudi larguta elkarez edo olako konturen bat, Txulua. Ametxe subitxo bat ere. Eta subitxoa ziren oletara heltzeko. Orduan normalean ola dagoen tokian subitxoak egoten dira. Eta horiek ere ondarearen parte dira. Izan genituen ola, errota, presa, kanaltxo, eta zubi guzti hauek dira, justo garai hartako, patrimonio industrialaren arrastoak. Eta gure historia ezagutzeko baita ere. Versalles eta Torre Eiffel eta olakoak eta txunditen gaituzte bai, jaten garenean eta ikusten ditugunean eta olako kontua, baina nik uste kanporako herri askotara joandako jendeak eta milaka marabili ikusitako jendeak eta ona etorko balira eta ikusiko balute, euren herrien albo-alboan luketela txundidura aurpegi xeagoa izango, Beraz, bueno, hau ere impresionantia da eta merezi du berraurkitzea. Batez ere, bueno, naturak eta erdijanda dagoenean ematen dio, sabrosura hori. Gagu, natura basati bat, gizakiak garai baten eraikitako potere guzti horren jabe egin dena, eta dudarik gabe, egunen batian ere, pelikuletan ikusten dugun bezala, hori ikusiko dugu, Torre Eiffel eta Estatua Libertad eta guzti horiek, berdez jantzita, gizakirik munduan zenean geldituko. Bueno, hemen ere bi estruktura eta bata hola, hau bai, baina bestea errotatzen. Hortxe, irina eta gordetzen zen tokila, eta bueno, hemen muelak edo errotaren zerak, argiak. Eta hau, bueno, lehen Laoiakoan ikusi dugun antzekoa. Beraz hor estruktura eta dauka jarrita, eta
kontura zitezte, laoian zegoena, hau baino asko zarez ere zabalagoa zela, beraz engranajeare, ziurrenik ere, handiagoa zuen. Paretak eta ikusten dituzue, hemen pobalekoa baina handia dira laoian, edo ziren, eta bueno, eta hementxe bai, hementxe, claro, honek engranajea mugiten zituen, eta auspoa eta horretxek esaten digunez, auspoak eta mailuak eta berton zeuden. Los batanes, edo kontu hori. Eta gero, alboko etxea, hori ikatza eta gordetzeko izango zen. Estuturak atzeko dira zer guztietan, eta bueno, justu hau kontserbatu izan delako, badakigu nolakoak izan zitezkeen beste danak agian, justo etxe hau separatuta zuten batzuk, barandu da zuten, eta igual hola, exenta edo bakarrik zegoen, batzuk ez zuten izango zera errotarik. Orduan, bueno, tipologiak aldatuz doaz. Venga, hau pobaleko azken superviviente hau, eta orain ja, muskitzera eta laren arantzagoa zela, montaino igo behar dugu, ez dago beste aukerarik. Beraz, honena, oraintxe bertan, platanoa jatea, ez dut ikusten zaborrontziri baina, eta montaino. Besterik ez, Habe montaino guztian, hortxe guztian montaino. Hori. Bueno, besterik ez, gaurko bigarren zirkuitaren ampliazioa hori izan da. Eta gu, bagoaz etxeraz, azkenean grabaketak eta kontu horiek eta rekursos deitzen zaio horri, denbora eman dit eta bere lentejetarako heltzen naizen etxea. Beraz, hurren artiota, segi ongi! Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo